mendita denok pozaren kantari. Astelehen goizak dira ederrenak, mendi etorri zaigu. Hara, hor zaudet eta, yei! Eskolan, mendi lagunarekin igaro ditugun uneak gogoratzen ari nintzen. Zenbat bizipen eta zenbat kolore erakutsi dizkigun mendi lagunak. Zarauzko malekoian aritzen den artista. Beti itsasoari begira marrazten. Bere kuadroak antzekoak dira, getari atzean dagoela. Baina ezberdina dira, izan ere, egunak ere aldatzen dira. Batzuetan eguzkitsuak, besteetan lainotsuak. Lanbroarekin, laino batan, beste hemen. Ederrak! Aizue, mendi irrien laguna da eta sudurgorrien laguna ere. Horregatik, orain dela zenbait urte, payasoek bideo polita egin zioten. Marimototxen DVD-an dagoena, guazen ikustera! Itxasoko aitona bizar zuria, txakur txiki bat alboan, hurbildu da Zarauzko malekoira, pintzelak ta margoak karrotxoan. Urdin gorri hori eta berdeak, egun zen... Itxasoko aitona bizar zuria, txakur txiki bat alboan, hurbildu da Zarauzko malekoira, pintzelak ta margoak karrotxoan. Urdin gorri hori eta berdeak, egun sentiaren diztiraz beteak, hortzadar magikoa sortzen du eguna asterako margolariak. Astelehen goizak dira ederrenak, mendi etorri zaigu, atetik sartu da artista gaztea, bera da gure maisu. Mantalak jantzita lanean hasi, arkatzekin marrak josi, kolore guztietan jarrita, elkar lagunduz margotzen ikasi. Marrazki polit bat amaitu dugu, erakutsiz goaz mundu guztiari, gure gelako paretan itxatxiz mendita denok gozaren kantari. Astelehen goizak dira ederrenak, mendi etorri zaigu, atetik sartu da artista gaztea, bera da gure maisu. Astelehen